lagunok eta ongi etorri txorienera. Gure Aitortxok esan duen moduan, eskerrak astelen gozoek jarraitzen duten. Gauza honak esti aldatu ditu. Esti aldatzen. Aspaldi kanpoan izan dugu, Aitor da katarran moduen. Bizian behin desagertu jenda eta gero agertzen da, eta hor eskastuta, eta hemen kilo batzu rekuperatzen ditut, ero martxa. Horretako gaurko eguna onena. Nik genuen ezautzen opila hau, maritotziak ingo ditugu. Hola nahi bida? Bai. Eta azkenean izango dira gure esne, opila, guriño opila moduan, baina betegarria interesgarria da. Gozogile krema eta txantilli bat. Berez txantiliak egiten dituzte, baina gure izango da misto. Mistoa, sanguiz mistoa moduan, ni gustatzen zait. Bau, olako zerbait izango da. Biak eramango ditu. Biak eramango ditu. Behian gozogile krema eta gainean kanpotik hori, geruza hori, zait, Italian egon basa eta inoiz, ikusiko zu ezer da, baina gero ikusten dana esne gaina da, eta azukre hautza, eta oso litzuna. Baina, hau azteko, bera ere ez da motz geratuko, Ez nekigot, kafe krema bat. Beraz, motz ez nazkaratuko, baina nerea oso simplia da, eta azkarra, eta oso erresa. Beraz, gaurko bi gozoekin, nik uste dut, azetuta geratuko direla. Eta hori bai, lehenak, bada ez, azkenean briotxantzeko bat ingo dugu opil bat ingo dugu, eta badauzka bere bi altzatzeko utzi behar du bi aldiz altzatzen. Eta, alde hortatik lan pixka badauka, baina bestela gozogile krema bat ingo du, azken aldian pila diten dugula, eta txantilli bat ingo du. Hori betikoa da. Gainerakoa, horrela joango da. Robotaren goporrean irina azukrea eta gatza jarriko ditugu laranja salarekin batera nahazten. Honi legamia esnetan deseginta gehituko diogu eta gero arrautzak eta gurina gehituko diogu. Ore leun eta lisua daukagunean atera eta 2 orduz altzatzen utziko dugu. Bitartean gozogile krema bat ingo dugu, esnea berotu, arrautza irina, gorringo eta azukrearekin nahasi eta irekin ondoren gorde. Txantilli krema bat ingo dugu, esne gaina azukre hautzarekin eta vainillarekin arrotu ondoren, hau ere gorde ingo dugu, eta gure lehen orea altzatuta daukanean bolatxotan banandu, hauek altzatzen utziko ditugu beste ordu betez, eta gero 180 gradutara 15 minutuz erreko ditugu. Ostutzen direnean, erditik moztu, gozogile krema eta txantillea sartu, eta gero azukre hautzarekin buka. Beraz, lana daukagunez, az gaitezen, lehengo, irina, gatza, barrura da, azukria, eta vainilla pixka bat gehituko dugu, eta sapore emango diona laranja azala izango da, ero nahi izan ezkero, limoi azala, zuek ikusi, hori bai. Beti, ondo garbitu. Gaur vainilla izango du txantillian, gozogile kreman, eta opiletan. Hala ere, froga indut, Ez vainilla zaporia. Laranja gaientzen dana. Kriston laranja zaporia ikusiko zu, gero, opila probatzen dituzunean, ditugu etxean, probatzeko, laranja da holan gaientzen dana. Hau, hemen jarriko nazten, da gero ingo dana esne epela daukator, dese ingo dut legamia, eta ona barrura arrautzakin, eta gurin horrekin dagoela holan pomada puntuan. Osondo, bere puntuan. Eta honek gaur ingo itxugunak die maritotziak, edo maritotzoa. Bakizu holan italian, holan dala ez, maritotzoa da. Bakarra danean, eta asko dienean, plurala, i letrakin representatzen da, beraz, maritotziak egingo ditugu, eta die, erromako opil tradizional batzuk, normalian, esne gainekin beteta doi esanak, esti holan oso gozoak, ez da azukrian oso igota, eta azken aldian, sare sozialetan izan da holako, errez da viral bat trendi topika, nazioarteko joerak hor indau, altzatu asko, eta bihurtu da, zehose, oso tipikoa. Egia da, Patri, ikusten duzunean irudia nola geratzen dian, hori izango da trending topic ero danalakoa beti. Hori begitati sartzen da, belarritati sartzen da, dana. Hori ikusten duzu da, gozotegi baten lehioan gulak geratzen ginen lehen horan, palmerei da, honek gurinezko bi, hau, are eta lizunagoa eta gehiago da. Itxura dauka? Itxura dauka oso goxua, eta egisa da oso ikusgarrixa dela, baina gube bai, baukau hemen, gure Euskal Herriko gozotegixetan bauzkau bombak. Bai, bombak die frejituak, hau labean iten dela, baina bestela horea berdina da.
Bai, ez? Bai. Da, brioxo gitxo bat, eta, bueno, itxen dela betegarri desberdinekin. Tradizionala, edo, bueno, Italian berez beti dabiltzen dela, xantilla da, hau da, esne gainarrotua azukrearekin, baina, bueno, beste betegarri batzuk bai dituzte, pistatxoa, gozogile krema, txokolatea, eta, bueno, otutzen zaiguna, ero gustoko duguna. Hori bai, era izena da bitxia, ze maritotzo izenak errepresentatzen dau senarra. Senarra da, bueno, itzultzen badugu euskerara. Erdeaz marido, maritotzo, marito, hortik joango zana. Orduan, esaten da, lehen sartzen zara gizonek, emakumiei eskatu bizotzaz nian eskontzeko, sartzen zara erastuna hor barruan. Ez da gendik baten bat itoko zan. Horrek, okurrentzia horiek sekula ez dira honak izan. Zenbat erastun, txampain kopa baten eran ote dira barruraino. Nahi gabe. Hori pelikulak eta telesaietan agertu izan da, ez? Hombre, gero komunera Juan Bier, da, ja horrek ez dauka erromantizismorik. Ez da oso glamuroso hori. Bueno, hori, eta bebai, garai bateko donseieko lan gaztelutan eta itxen sabinak lan, eskongabei emoten sotzienak bebai. Bitxo. Berez, bueno, maritotzo izena. Horti dator. Bat ikuste da bizen hortik atzetik esaten bai. Nik ez, baina horrek ez erronik ez, Patri. Ez iezu kasurik ez. Ez ikusi bidixo beraien jokuan. Bidixo bat gizon bat kosinatzen dagoela holan arrain bat, eta kasetari bat doia, berai, eta holan jartzen dago, arrautza, zuzene, bueno, txartitzen dago kosineko gauza bat. Eta gizonak, zatotzen, maritzotzo! Baina zer egiten dozu! Ez ikusi? Eta Mari? Totzo? Bai, maritotzo, bai. Bueno, Patri, gai ez aldatuz, hemen gehitu dut esnea honekin, legamiarekin, bi arrautza, hobeto dala kraskatzea aurrenak gopor batera eta ero botatzea, ze bestela hor azala erortzen mazaigu ez du berreskuratuko, eta gurina pomada era. Gero kontatu berri ez hori. Gero kontatu, eta ja kameratik kanpo erakutziko zutik. Hori. Eta hau, esan dako oin, utziko hemen nazten, eskuekin izango zen 10 minutu ero beharko du. Bestela, gai honekin 5 minutuan ero, olako ore lehun bat, ikusiko zu askatu iten dala, gero ez da itxasten eskuetan bat ere, eta gero landuko du pixkat hemen, ingo duna da, gopor bat, olio pixka batekin igurtzi, eta hemen utziko du, esan dako, pare bat orduz, altzatzen. Egun batetik bestera, oskailuen usten badu, hobe. Horrek izango zen, hartzidura motela, baina guk, bueno, ez dako denborek. Bueno, esne gainan betegarria izaten da klasikoena, eta esnea bebai bada lehen gai bat, bueno, basikoa dana, baina gozogintzan pila bat erabiltzen dana. Baina esne mota, bueno, desberdinak dauz, ze oinarrizko elikagai bat, bada, baina desberdinak ezagutze ditugu. Adibidez, gantz edukieran araberakoak, badauz. Hor dago esnea osoa, erdi gaingabetua, eta guztiz gaingabetua. Nik esnea hartzauten nien, niri gustatzen gat, esnea osoa. Odan, esne zaporia da gutzia, baina, bueno, aukera desberdinak bebai, badauz. Gu udan izan ginen Eslovenian, eta han ez zegoen, hemen da, kanpoan, jute maza frantzira, gaingabetua, erdi gaingabetua, eta holan jartzen dute, han zan ez, 3 koipea, eta 1,5. Eta ero 0, bai, zan 3 da osoa, 1,5 erdia, erdi gaingabetua, eta ero zeon 0. Eta horrela, nik genekien zenbat, zenbat koipe. Nik portzentaiekin ez nahi jakin, da, galdetzen bada zu ontxe, hau esan baino lehen, zenbat daukan esneak koipia, enauen jakingo. 3. Bueno, han, Eslovenian behintzat 3. Hori, esne gainakin adibidez gertatzen da, ez? Guk ezagutzen dugu beti, kosinatzekoa eta gozogintzarako erabiltzen dana. Normalian, gozogintzarako erabiltzen dana, 125 ukitzen da gantza, eta bestia egoten da, 18-20 inguruan. Hori normalian, nik bakit paketetan eta agertzen dalako. Nik onartu behar dut, hau esaten dana kosinatzeko dela, sekula ez dut erosi eta ez dut erabilinez. Guk jatetxetan beti erabili izan dugu, esne gaina barrotzeko erabiltzen zala, ze gaina balio dizu gauza bietarako. Gauza bietarako, baina igual, bueno, ez tozun nahi beste gantza sartzia, eta... Jatetxetan ez da, normalean olako gauzetan ez da, baina etxien bai. Etxean, adibidez, kurri batein bihar badozu, koko esnea ez daukatzu da, nahi dozu lan gatz bat sartu,
nik hor kosinatzeko esne gaina jarriko nauen arrotzekoa baino. Baina aukera dauz. Bueno, gozogile krema ingo dut. Inberrean kanelarekin eta hori, behitu, ingo dudala, aste honetan agian ingo dut, egun tradizionetan pantxineta iteko gogoa dukat, eta hor bai ingo nukela holan limoiarekin eta kanelarekin eta, ingo duna da hemen, esnea berotzen jarriko dut, eta nasiko ditut hemen gopor batean, azukrea, markatu, hemen daukat 30 gramo, 40 gramo irin, hauen hasi, eta 4 arrautzak orringo botako izkiot. Esnea irakiten hasten danean, ona botako dut, eta berreskuratuko dut, irekin aldi bat emango diogu, eta gure gozogile krema prest. Oso ondo. Esneak bebai, baitxugu gaur egun aberastutakoak, kaltzioz, vitaminez, proteinez, eta holan gehigarrixak sartza dituztenak. Zu gaur egun zoiaz, holako, supermerkatutan eta egoten dien hilera ez, vitrina edo horrek pasio luzietara, apaletara, eta esnianak, haundixa da, luzia bentsat bada. Zean dauzkatzu, horrek ez bakarrik baizik eta, hau, kaltzioa dantzako, hau, proteina gehigarriekin da, olakoekin. Ekologikoa, bertokoa, kanpokoa, freskoa ere badaukagu. Laktosari gabekoa, intolerantiei eta zuzendua. Freskoa egia da, apal bardinetan ez dela egoten, normalian freskoa oskailuan egoten da. Baina handakat izate dute, normalian oskailu bat esneen pasilloan ez dauden? Gurean bai, ni juten naizen hortan bai. Ez nik ikusi ditudan guztietan, esne freskoa egoten da, jogurtekin batera, arrautz esniekin batera da holan, eta gero, hortik 2 edo 3 pasiotara, egoten da ja esnean pasilloa. Gurean esnean pasilloa dau, eta daukate olako oskailu altu bat, eta esne freskoa dauzkazu, kanpokoa, bertakoa, eta ardian eta dau, jogurren aldian dau. Guria behiana bebai, igual zuria bakarra izango da, Euskal Herriko. A ber, anak bezaten da bera bede badako lan gorien goruan. Anak, ez da bez esan. Baina, bueno, norbait nire alde jarri behar nuen, eta pixut holan kargua daukan norbait. A ber, pixua ere, gauza dien modu, txorienek hori dauka. Bueno, baina Euskadin gehien kontsumitzen dana, da UHT esnea, dala, hau, brikian etortzen dela, eta normalian horrek, iraunkortasuna badauka, ez edo erosten duzu, da hori hilabete batzun dako, badaukazu. Ikusinen bidixo bat, nila izututa, Instagramen agertu gaten olako bidixo bat, eta zan ama bat, guraso batzuk, bikote bat, baina ama agertzen zan berbaitzen, 8 seme-alaba zauzkan. Eta egunero, iten zituen 6 brik kontsumitu. Azkenean, gozariak, afariak, merixendak, eta 6. Osa, esnekiak erabiltzen zituzten etxe horretan. Claro, pentsau, 2 pertsona heldu da 8 ume, esnia erabiltzen zen, ez dakiz edeletan, ez dakit. Baina, berak ez zen 6 egunero, 6 brik egunero. Eta, garo, hastian, dendara zoien bakoitzian, zenbat erosiko zitxun? Asko. Asko, zuk pentsau da, baina, eskarroan eramaten dituzu, eta bakarrik bat ataratzen dituzu, beste guztiak, hor daude beste horrelako 4 dozena. Kontuak iteko zu, pli, eta karruan erakutzi. Baina hori izango zen, etxe hortan, izango dira, badau jende bat, oera jo baino harin hau, esne basotxua, gaieta batzukin noski bakarrik ez duzu hartuko, nire itxitxe zan. Baso noitakoa? Esnia hartzeko holan, oera joan baino lehen. Eta deniz behai badan, zendarra behai badan holan esnia hartzekoa. Ez gabero, baina gustatzen jako. Esne beru hartzea. Nire eske esnia, hotza gustatzen jat. Hotza ni pila. Nire esnia, hotza berua, baino beruak. Eta neguan udan berdin da. Hotza. Ni berua txokolatiaken. Holan, txokolate edariakin gozaltzeko. Hori, baina holan, esnia bakarrik berua, sekula ez dutela. Bueno, sekula. Ez? Probatziarren bai, baina atzera dituzte. Ni esnia gustatzen zait, eta hor, demon zan, oin ez da entzuten hain beste, baina, beti zemataldi zentzun duen, ez? Gizaki gara, animali bakarra, gero heldutan ere esnea hartzen dugunak, eta ez da izer. Ez dakit, nik pentsatu nahi dut evoluzioak ere gure ganein duela zerbait, eta onartzen dugula ja esnea. Batzui egia da, kalte egiten diela eta ez diela ondo egiten, ez? Orduan horrek ez dizut esango, baina ez padizu ez erreiten. Pertsona geixenei ez dut zeitzen. Zebontxe bebai, oso modan dago esatia, ez nire txartu itxo ez da, intolerantzia dukat, baina, hor dago zientzia, eta zientziak esaten dau, digestio arazo handixak ez dituela ematen pertsona geixenetan.
Beraz, bueno, eta bestela bai, intolerantziak, badauzien pertsonendako badau laktosa barik eta esnia. Eta badauz, hori, hauntz esnia, ardi esnia, da horrek, badiela esne batzu, laktosa gutxia daukienak. Ja, hartzen baduzu, beste animali batzun esnia, oloarena, arrozarena, kokoarena. Parkatu, horrek landarea dira. Eta horregatik ez dira esnea deitzen. Horrek edari vegetalak deitzen dira. Eta hortan sarritzakegu sojarena, almendrarena, eta hor bakarrik kokoarena esnea deitu alzaiola. Bai. Zaizatik, betidanik izan dalako holan, erolako zerbait, ustot kokoa nahi deitu alzaiola esnea. Bai, babitu. Bueno, gure gozogile krema, egin da. Eta hau badakizu ez da ingles krema moduan ezin dela irekin. 85 gradutan atera behar dugula ez. Honek irina badaukanez, honek irakinin behar du, komeni da irakitea, eta oin, jarriko dio plastikoa patria, mesez? Bakizu, geruza, gaineko geruza zeiteko, bestela gurinarekin igurtzi pixkat, eta horrekin, ez zaigu egiten hori geruzako gorra. Hau, ostutze da. Oso ondo. Hore aterako dut, eta landuko dut oin eskuekin, eta, bueno, zarata ez dakit gehiago bestu gotatzen, baina, bueno, kenduko dut menik. Esne gain arrotua, azukrearekino, chantilly krema, Bai? teoria desberdina daude bere jatorriaren inguruan, baina, bueno, gehienek esaten dabe, jatorria batel sukaldari frantsesak daukala, edo berak asmatutakoa dela, eta beste batzuk esaten dabe, chantilly gazteluko sukaldeetatik datorrela. Pentsetan dut, bueno, chantilly gazteluan bizizan, errege edo erreginak guztoko aukiko zauela Ero konteak, esnegaiak, hori da, eta sukaldarixak ura ingotzala, eta chantilly krema izena hortik gaztelutik atuko zabela. Alatabe, badauz liburu batzuk, Italian, 16. eta 17. mendekoak, ja agertzen dela olako krema irabiatu eta gozo baten, idatziak eta badauzela. Eta han deitzen jakon esne elurra. Berez, gaur ezagutzen dugun chantillian, oso antzeko da olako krema bat. Baina, 19. mendian, agertzen da Europako sukaldaritzan, apurtxo bat, zabaltzen eta ospia hartzen. Bai, egisa da, dauela oso lotuta dotoretasunai, sofistikazioai, eta horrekin jate ditugula hainbat pastel, jate ditugula marrubixak, jate ditugula flanak, eta... Baiteli, zuzer zara, chantilly, ero gozogile krema zale. Zergatik aukeratu zen. Ninaz, krema diplomatikoaren aldekoa. Hau da, krema diplomatikoa da, esnegaina eta esnegaina barkatu, chantilly krema eta gozogile krema bixak nahazten dituzunean, hori da, krema diplomatikoa. Eta orduan, zergatik aukeratu biak, ustartu aldituzunean. Ze diplomatikak eratu zaren. Aukeratzekotan, ointxe esan betzut, gozogile krema zale haundixau gana zela. Bani, chantilly zalean ez. Bai. Irin pixau da, ni oso chantilly zalean ez. Niri bebai, gustatzen jate. Aukeran gozogile krema, bitu, gozogile krema nik lehen bomba gaipatu dituzu, enitzen bomba zalea, ze gozogile krema zeukaten barruan. Lehen nire zitzea da gustatzen gozogile krema. Baina, lehen noiz? Gaztetan, ez dakit 16 urte eukin arte, erolakon bat. Bai, Ez zitzaidan gustatzen da, ero. Badakizu ez, jaten azten zara... Eldu baitzen zara, Eldu baitzen zara, bai, ez, eta egia, berda noi hau zapaiak ez dakit denoi, baina gehien noi aldatu zaizkio. Bai. Ez berdin, nik, lehen jaten nuena eta gaur egun jaten duana, lehen nuen jaten lau gauza baten dituen. Gure amankomunian daukagun lagun batek, Iñaki Suarezek, da Bizkaiko Txakolineko sumiller haundia, eta oso jatorra, artista. Poeta bat. Berak esaten dau, hori adinan aurrera soiezen egian, hau da, sarra bihurtzen zarenean, gozoak geroz eta gutxia gustatzen gatzula. Niri hori ez gertatu. Nik hori zenbat aldiz entzun dudan, eta hemen hau itxoiten. Eia, noiz gertatzen da. Gaztean aizen seinale. Bai ez, nik esatu batzat, nire amamat gozo asko jate ditu, eta ondeukan eskako pasa gozua jateko lan grin hori, orduan, ez da nik, baina berak esaten dugu, ardo kontutan, eta olako dastatzerakoan, eta, geroz eta gehiago, apreziatzen ditugula beste zapore batzuk. Eta ez gara hain gozosaleak, hori urtiak betetzen ditugun martxan. Beto, bikoteari guztiz kontrakoa, lehen gazirik ez zuen jaten ezer? Osa, gazia, parkatu, gozoa ez zuen jaten ezer, parkatu.
gozoa gazizalea zan, amorratua, bere urte betetze, bere adineko lagunek ez zateko, bai, guretzako Maialenen zorionetara jutea gozada, bazan, egoten zan jateko urdai aspikoa, ez zegoen zan, gozorik ez zegoen ezer, dana zen gazia, eta hor gustora, eta cecina eta olakoak, eta oin hasi da gozoa jaten. Bera egin gozatzen, legunean ikusi naben, begoeran zade soziadetan, Hilda pastela. Eta esan olako pastel bat, bueno, ez da esebez, Guret esan die, Hilda pila bat eitxia, eta gero itxen zan olako, bueno, ez dakit kartoizkoa esan, edo silikonazkoa, edo bat, eta gero sotzak jarri, eta esan olako 3 pixuko Hildako dorre bat. Eta batek esan ez, behitu nik nire urte betetzean beti Hilda pastela eitxun, kandelak pusteko. Bueno, xantili krema aipatuta, xantili gaztelua ere aipatu dugu, eta lehengo gonean egon nintzen ze bueno, purtxo bat, hor, kuriosidadia biztu jaten, eta egon nintzen ikusten, segatxik gaztelutan eta itxenzin olako banketa handixak, beti pelikuletan, filmetan, eta ikusi izan dugu, horrek maixak luze-luziak, janariz beteta, naiz eta 6 pertsonan dako itxen, Eta hori segatxik itxen zan. Balga zer gaitia? Bueno, boterea purtxo bat erakusteko, eta zuk zaukatzen, dirua, prestigioa, eta boterea azken finean, Eta hor, idatzi batzu dauz, azkenean, ze gaztelu daukagu guk hemen ezaguna. Herri berrikoa. Bai. Jode, gure hemen... 10 urte inditut Alberto honekin, Gure zuzendaria zanak. Hori ja, hola, zutan idatzi zidan kokotian. Albertoren, udako herria. Herri berri. Eta, bertako gazteluan, ze zerbitzatzen zabien, eta nola ospatzen zin olako, jaixak, ez? Nafarroako erregi jauregiko hor banketiak eta, izeten ziren normalian, luenga ganberan, dala espazio nagusixan, eta hori itzen ziren, olako arrerak, gonbidatuak txunditzeko. Arrerak, dantzak, musika, baskaria hundiak, eta pelikuletan agertzen da bezala. Gero, maiak egoten ziren egongelan olan inguruan, eta erregiak edo bertako nagusiak beti egoten ziren, mai altu baten gainean. Beste gainetik zeudela. Beste gainetik, hori ja irudikatzeko. Eta gero, egoten ziren zerbitzari pila bat, musika, eta gaur egun eskontzatan gertatzen den bezala. Gainera hor, jerarkia bat bai basauen, egoten ziren erregiak holan altu baten jarritxa, eta aldamenien zauzenak, edo, urbilau zauzenak, horrezien, botere geixen zaukienak. Hori gaur egun oraindik, olako baskari berezitan da, hori da, protokoloa, olakoetan, ja, jarraitzen da egiten. Hau da, nor dagoen erdian eseritan, nor dagoen bere eskubitara. Urrengoa zein dan, eta horren arabera, mundu hortan bizidanak, badakite, hau da agintzen duena, hau da urrengoa, eta jarraitu beharreko gauza. Politikeo pila bat dau, baina niri txunditza doztana da, hori eskontzatan, gaur egundu eskontzatan ikusi itxen dela. Hori iten da? Bakitzu eskontzatan edo eskontza tradizionetan badauela olako suite presidenziala, ez? Normalian, nobixuak eta emaztia da zenarra egoten dien mai horretan. Eta gaur egun galdetu itxedotzu, zuek nun nahi dozue jarri, ze tradizionala da, zu erdixan jartzia, edo baten, eta bestiak zuri inguratzen. Baina gaur egun, badauz, pikotiak erabakitzen dauela. Dena batera. Ez, erabakitzen dauela, ez ni lagunen maixan jarriko naz. Esto zetan bier, ze normalien izaten da, gurasuekin. Ez da zetan hola nahin bier. Edo, aldameneko maixak beti izan bide, nire familixa eta zure familixa. Zuk aldozu familixa beste punta baten jarri da, kuadriakuak hemen, edo lanekuak, edo, danadalakoa. Orduan, gaur egun ez da hain zorrotza, baina alata badau jendia oso tradizionala dana, nun, hori bebai kontuan aukitzen da. Beto, nien lehengoan, hau neukan lehen, honen neurrian erdia egin dut, eta volumenean horren beste dago. Hau utzi dut 2 orduz hartzitzen, eta gero landuin behar da. Lehengoan, aita bati erentzunion, bere semeari kontua bat esaten, Arturo erregearen mai borobila, borobila zalako, inok ezaukalako, denak bata bestearen aurrean zeudelako. Inorrezan inor baino gehiago. Borobilean dana berdina gara. Bestetara erdian dagoena bai izaten da beti, normal, garantzitsua ez.
Eta horti zijoala eta esan, bitu, historia hori enekienek. Betxu, nahi beza enak izen. Eta gure etxean, egia da, ez daukagu ez demokrazirik, badago maia jarrita, eta ni nago, sukaldearen ondoan, ni naizelako gehien altzatzen dana. Baina, hor badauz taldiak eta taldiak, zadibidez, nire taldian, broma interno bat edo badau, nun joaten garenean, nun baitxera paskaltzera, eta izaten bagara, beratzi lagun, imaginau, lau jartzen die, mai bateko aldien, beste lau beste aldien, eta gora, eztabaida egoten da, zein presidente edo zein maiko beste aldian. Maiko buru, ez? Eta lehen, izango zen gauza bat, munduzuak nahi zabena izan, ez? Nina zementxue hemengo boteretxu edo presidente, eta net aldean beti eztabaidak nor jarten da nor. Eta inok ez du nahi. Inok ez du nahi. Guria, ni argi dauko gutxokoan guten garenean, nik beti eskatzen duen bakarra da, sukaldetik gertuen dauen maia. Bueno, Patri, hemen egiten duguna da, azkenean, egiten ditugun opila bezala, normalean. Hartzen dugulako porzio bat, boleatu inbardu, hemen ez du behar zirinek ez ezer, ikusten dure. Segitxuan eskartzen da, azkenean gantza asko dauka. Eta ez da itxazten, baina ez da itxatziko ez zirinek gabe. Eta holan, ikustu ze, borobil lisu bat geratzen zaigu, luzatu eta opil itxura emango diogu. Hemen egia da, esperientziak esaten dizutena, eskatzen dizuna ero hori izaten dela. Ikasten duzu aurrena olakoa direla, hone dira tamaino aurra. Zegoin holan ikusten zut, esaten duzu, txos, ze txikia, horrekin ez daukau, hone pustu iten die, eta benetan handi bihurtzen direla, orduan, tamaina txikiarekin, ez zaitezte fio, ze handitu iten da, nik, eta itulako zerbait bardu netzeko. Dokumentatuta zikor geratu zen Herriberriko bankete batena, 1400 Gabon Baskada izana. Eta menua daukagu? Bueno, menu zehatza ez, baina bakigu arraina bakarrak zerbitzatu zala, ze abstinentzia eguna izan zen. Eta urrengo gabonetan, ordez, 300 razio gehiago, 300 razio baino gehiago eskaini zien, aragixen artean, gozokiekin eta hegazti desberdinekin. Eta hori bai, 2 litro ardo pertsonako. Hori lehenengo platerakin, bigarrenakin? 1406 zen, beraz, divertitut ziren seinale. Hori bai, eta hurrengo honien bihotza errederra, ze garai batean, ez dakit ardoak gaur. Nik entzun da dauka garai batetan ardoa zana, eta... Bixamona hitza... Bai, ondo zinduta, bizotzerria. Honek, utzi behar ditugu, oin beste ordutxo bat pausatzen, eta beste berriro altzatuko zaizkigu. Altzatzen direnean, labera doaz, margotu gabe, Zekero zeatik, azukera dutza botako dugu gainetik, orduan zaigu inporta holan dirdira izatea ero urre kolorea. Honek, ez dute behar olako hori. Pauso berein da, daukat. Ze formala da fina zaren, etxoko lanak etxetik egin ja. Bueno, bai, pixkat, ondo etortzen da lanak aurreratzea pixkat. Ona zara, Bueno, hemen, listo. Hau badago, eta esan dakoa. Honek behar du, 15 minutu 180 gradutara. Ikusiko zue, ilundolan gorrituko zaigu goitik, pustu egiten dira pixkat gehiago, eta egin da daudenean. Aterako ditugu, eta gero izango da, aterako ditugu, eta tamainoan arakitzia handiegiak dira, Adeus esan du, ostra, onak, hau da tamainoan ni nahi dudan, hau da. Dau, ez negainakin biharri nahi, txodixo batekin nolen ez? Gozua da, azukera dut. Ja, ikusiot bainillan eta ladainana, baina holan itxuran. Bueno, honi, egiten zaio la mosketa. Hartu, eta bitu sesamurra duden, aizetxua daude. Eta berezuk esan duzuna, normaleanan eramaten dute txantilla. Oso gehiak krema ere ostu zait eta mauka batean sartu zait. Hortik magia indu eta mauka batera etorri da. Hau, moztuko dugu, eta ingo diogu azpiko geruza, gozogile krema. Holan, geruza fin bat, Tak, bat. Eso, aldo gua. Orduan, ahora sartzen dugunean, krema diplomatiko bihurtuko. Hori da, nastu beharko du. Hauan berez izango da txantilla eta gero barruan guk ingo dugu. Diplomasi kontuak eta barruan ingo dira. Eta orain, esne gaina... Gainera, esne gainan eskusa bala di, nik erromatar opillo horrek ikusi ditut, eta... Bai.
A ver, hau saldu. Hau da. Zigor, baina honek, hau Italian oso biralain jala, eta honek ez dira Euskal Herriko holan pastelixa batetik pasa edo. Hau, beti danik auki dago? Seguro, bai. Honek bombak? Bai. Itxura bintzat, badukate. Holan. Txukun dagoa. Eta orain, zuk esan duzu, azukre gehiagirik ez daukatela. Azukre gehiago eta biko da ez? Lasaiz. Hemen soluzioa, platertxo bat ateratzen badia zu, platri... Hau ez da razioko... Aragi bolak bezala, ez? Hemen montauta ez da onda. Ez, baina aragi bolak bezala, ba, zenbat da razioa? 3. 3, ez? 3. Hau baltza holan kontrasti egiteko? Pokoi, venga, hau jarreko putolo da. Nik uste razioa, kasu honetan, erdibana bakotzan dako, Eitu lehen, Aitorrek esan duzta, bera egon zara grabatzen, horako lehiaketa bat, ia norek jaten zitxun bomba geixen. Bai, eta batek 15 jan zitxula. Zenba denbora, ber. Ez dakit zenba denbora eta baina. Lagunok, ea zenbat maritozo jateko gaizareten etxean. Ia, emon erdi maritotzo. Ikusiko betegarrixa, alde batetik esne gaina eta beste batetik. Hau da kafesniakin hartzeko, ala ere ni beti honek, Hau da bakarrik hartzeko, ze kafesniakin, zuk esatu esunean pastel bat. Hau da kafesniakin hartzeko da lehorratara jatzen. Baina honek zurgatzen dute kafesnia betu eta laranja pinportak eta nola ikusten diren da. Nik erditxe zabalduko eta betegarrixa jamoz por Txarra, ez probatu. Ekipo. Ja, nik amagos jango nitxun, Horra idia dena. Muturra garbitu, muturra. Gizona, satisfa. Disfrutatzen nahi danean, utzi pakian. Hombre, oin... Itzegin, patre, ni itzik abegatu nez da. Ni bai, beraz, errekuperatuko ditugu. Hitzak eta bueltan etorriko gara, kafe kremakin. Lehen, esan dozunean hau kafe batekin ondo joango zala, ez totarrapatu honegatik esaten zinula. Gero konturatu nazberandu. Bai, kafeakin zerbitzatuko dugu. Kasunetan, kafe krema batekin. Eta errezeta, esan dutu eta hasieran oso simplia eta erreza izango zala, eta hola xeingo. Lehenengo, esnia eta kafea berotuko dugu kasolatxo baten. Itxartian nahaziko ditugu 4 arrautza gorringo, azukrea eta arto almidoiakin. Gero, bi nahazketak nahazi, berriz zutara bueltatu eta loditzen danean katilutxotan zerbitzatuko ditugu. Horrek ostu ingo ditugu eta gero bueltan azukre txuri apurtxo batekin gainerre. Eta behin gainerretzen ditugunean, palakin, sopletiakin, laban, bakoitzak bie dauena, hor zerbitzatuko ditugu. Olako, pastel krema bat edo rekrema pastelera Katalunian aukitza ditugunak. Baina kafe zaporea. Kafe zaporea duna. Nik errezeta originala ikusi dutena, pentsatzen hemen txorien kafe aleak honiko genitxula. Eta errezeta originalian, esaten dau, kafe aleak esnetan infusionatzea 15 minutuan, gero hori birrintzea, eta gero hortik hementxe irestontze batetik pasatzea, holan... Iragazi, ez? Bestela, kafe turkiarra ero bezala geratuko zan, ez? Hori da. Badakizu nila humatiz ere. Ez da irezautzen duzuen kafe turkiarra, kafea Turkian atatzen dizue katilu bat, eta kafea hautza barruan dauka. Hau da, kafea egiteko erabiltzen den kafea barruan dauka. Orduan zuk zerbitzatzen dizute, eta sekula ez da naztu behar, eta sekula zaio azukarri bota behar. Ez? Ez, daukarako kafean, kafea hautza azpian dauka, orduan zuk. Nazten badozu, eraten duzunean, zeitxozu, dana aleak. Orduan, kafea atartzen dutean, aniten dute, kafea, hemen lapikoko esango esan moduan, ureirekin bota kafea hautza bertara, nazi, eta ero zerbitzaten dizute hori katilu batera. Itxoin behar da pixka bat, eta horritan dara, kafean honek, hautz hori, bera doa, eta gaineko eraten da, kontu handiarekin. Nela hon bajo zan Turkiara hartu da, azukrea eta beiratu zioten honen, hau ze, horren zein du. Inubezek esotan azaldu da, etxaba. Azalduko zioten, baina ez zuen ulertuko, ero etxean kasurik egingo zan, ekarri azukrea. Nazi zuen, hauan sartu da,
Eta hori etzauen edaterik. Ba, ez dago edaterik. Eta honekin ere, ba, ez dakit, iragazi, noski, iragazten baduzu, ba, bueno, zaporia. Eta bestela zukingo duzu moduan gaur. Hartuelako kafe disolbagarri bat, eta gozogile krema. Bai. Eta listo. Ba, betxo, bakizu erotu duzula gure luken gaixua. Zeratik? Ba, luken ibili da, errezeta unundi datorren eta jartzen zuen kafe krema eta dana bakizu nola bideratzen zuten. Likorera. Ez. Baita, kafea goiko krema egiten dana, esne gain hori, hartu eta nola krematxo ateratzen duten, marrazkiak agertzen zitzaizkion, zen marrazkien gaineko krema horretan, nola lortu krema hori lodiagoa, esne gaina pixkat eukinda, haizea sartuta. Gidoilariko itxaua beste leku batetik pasada. Hau, nik asmatu da moti... Bueno, kontua da, Montenegron bukatu duela. Ah, Montenegro? Montenegron, hau da, Serbia eta itxasoren bitartean, Italianen bestaldean, eta han antzeko errezeta bat aurkitu dela, eta aitzaki eman dio Montenegro eta zitze egiteko. Hala. Baklava ere badaukagu Montenegron, txorienen egin izan duguna, badauzkagu gango errezeta oso mediterraneo, azkenean, bueno, jakindan nun dagoen. Txuko gua daukat joateko Montenegro. Ah, bai? Bai, Denis egontxan, senarra holan, Balkanetako tur bat etxen, holan lagunekin. Egontzan hiru astetan, eta bai, pila guztan joko. Gu Eslovenian egon ginen. Hor dago, Eslovenia, Kroazia, eta ero Montenegro dauko berau. Herrialde horreitan ondo jaten da, Oso ondo. Guk oso ondo jangen duen, oso ondo jangen duen. Egia da, ez da ulertzerik, han juten zaren dendatala eta zer zan, eta merkatuetan da hori ikusita. Hizkuntza ez baduzu beratzen. Baina, Patri, baina nahi dut esan, idatzita gutxi gora bera gauza batzuk, beste herrialde batzuetan, ez dakit ulertzen da zerbait, baina han ezerrez. Orden, asmatuko duen jolas bat, erosten genituen konserbak, sorpresa, eta ea zer zan. Eta bak zer zen duen aurkitu inon, baina inon, bakarrik dilistak aurkitu nituen. Ez babarrunak, ez txitxirioak, ez ezer. Eta dilistak toki batean bakarrik gordinek. Osa, lekaleak kontserban? Konserban bai, egosita eta holan babarrunak, baina gordinek... Bale, gordinak ez. Inon. Behitu. Inon, ez garbantzuak, ez babarrunak ez ezer. Zigor, hementxe gaur erraz, eta azkara joango gara itxen, lau gorringo, panela azukrea, zen marroixa kolorea daukanez, ba, bueno, panelak bebai emotu dut, zaporia zain, kolorea, harto almidoia bebai, eta hementxe ja esnia, bero dauela. Hementxe jarriko dugu, dana ondo nahasi, eta gero, buelta ona, loditu arte. Lehenin dugu berdina, azkenean, hemen, bueno, harto almidoia erabili du, eta etxean zeliak horren badero baldin badukazu, egia da nik indudan gozogile krema aldatu halko genuke, horri, irinak endo eta hartu almidoiak gehituz, baina, bueno, gero opilak egiteko garaian zailago izango da, eta horrek opilak aurri nitsugunak gainera indar irina erabili du, orduan, bueno, horrek gluten aldetik eta nahiko potente geratuko zen, eta, bai, barruko krema moldatuako halko genuke, baina opila, ziur badagoela, bersioaren batero ongo direla, gaur egun badaude irin bereziak horrela gozogiltzarako eta erabilial dituzuenak glutenik gabe, holan harto, irin ezberdinak erabiliz, hartoarena, arrozarena, tapioka eta sartzen diote, eta emaitza ez da berdina, baina, bueno, okerean, etxean egiteko aukera badaukazu holako zerbait, eta, pixkaten moldatu, zuen intolerantzira, ezin, hori, glutenak entzera. Hori da bitxu hau, segitxuan, beroaldi batekin, zeran loditzen dan segitxuan, berez hau, ontxe, loditxu dala, goiaz katilutxotan sartzen, eta gero honek katiluak, ostu ingo ditugu. Orduan hau izango da, gero, asmoa daukazu erretzeko, lako katalainear krema antzeko zerbait? Baina kafe zaporiak. Eta berdina indezakezue, kakaoarekin. Txokolate pixka botatzen duzu, eta lako kakao edari batekin hartu, eta txokolate zaporia emango zenioten. Eta horri imaginazioa, nahi duzuena, bakizu hemen betiko saleak ero baldin bazarete, kanela eta limoia, bestela vainilla. Azkenean infusionatzea da, azkenean kafia jarri otra, baina infusionatzea da asmoa, berez, aukeratu nahi duzuena, eta listo, eta klasikoratzu jaten basari, holako arrautzesne bat edo krema bat, hau Kataluniar ere vainilla purtxo bat, eta listo. Kafea inun honetan, hau azkenengo aipatuko dut, bigarren mundu gerran, kafetera italiarra, gehieno, gu gure txea mitzat hori daukagu, eta honek Alfonso Bialetelli deitzen zen, asmatu zuena, eta bakizu nun oinarritu zen Alfonso?
garbigailu batean, erropa garbitzeko gailu bat zegoen lehen, zein presioarekin azpitik gora jaboia irekitzen zuen uniformeki erropara, eta ero bueltaka garbitu egiten zen. Berak hori moldatu zuen, eta hil zuen, hori, gaur egun esautzen duna, hemen ontzia ura berotzen, eta gero, gora igotzia, kafia da ontokitik, eta bestaldian, kafe garbia ateratzea. Baina, pentsatzea hori garbigailu batetik. Garbigailu bat erabili zuela oinarri moduan. Berez, Bialeti jaunak asmatu zauen. Bialeti jaunak asmatu zuen. Hori da kafeteran marka holan nagusia, bakit? Bere semia gero mantendu, jarraitu zuen gerra ondoren eta jarraitu zuen, eta, bueno, beraien asmakizuna, eta beraiek jarraitu zuten, eta, bai, errazue daukazu, bueno, hainbat eta hainbat marka daude, tamainuak eta bakizu daude, pertsona batentzako raziokoak, eta gero daude, hori, 12, nik uste, handienek uste dela, 12ko olakoen bat, ez, nun izan zen? Txekiar Errepublikan aurkitu genduen bat horrelakoa. Baina ez da izan bazan, 30 lagunentzako erosan, astakerio bat zan. Ba, bitu. Ni ena zu ezara bakarra zigor, etxeko lanak tramposo zein da beteta programa. Etxeko lanak. Beraz nik ekarri ditut, honek kolore apurtxo bat iluna da duki zelen, kafe geixegi, kafe, honi baino kafe apurtxo bat geixegu botatzen, eta ontsa ingo ditugu karamelatu, beraz, karamelatzeko azukrea, nik kasunetan txuria, panelakin ez da kitin ez da berdin gatzen, nik indut, eta ez da gustatzen emaitza horren beste, horretarako txuria. Bai, nik beti ohitura gati, baina enakien... Nik froga indut, eta ez da gustatzen, eta karamelua izan dute, karamelua honetako budinak eta egiteko, eta indarra, eta ero, oin entzuten danean, kontuz, epa! Beto, oin siesta eta zitzegin behar nun, bakizu gaur eduzkin dugu, baina iruditea zaikai moduan ez da interesakarria. Siesta, egunero siesta luzeak egitea, ez da laga osasuntxua eta... Bueno, hori, badakizu moda kontua dira. Gaur egon, mediko bat esango du gero esaten dute arrai urdina oinona da. Hemen di denbora batera txarra izango da. Arrautze kolesterol ematen dago, gero arrautza die munduko onenak. Beto, gure nauzia ez edo siesta ez, siesta 15-20 minutu inori kalterik ez dioiten. Hau nola kentzen da? Bestalderantza. Eta siesta neurrian, pijama dudenak eta hori ja gehiagi da. Hori ja bizi ba. Pijama da orinala onduan? Ez. Orinalik ez, urian ez. Ja, bitxu, hartuko holako platertxo txikitxo bat, hau altzatzeko. Holan, raziokua. Hau ez dakit beria izango da, baina ondo geratzen da, ez da? Ondo geratzen da hor, neurrian. Ba, hementxe gure kafe krema. Tipikoa izango zen, horako buztinezko edadontzitan, edo horrakotan. Egun moderno gara eta... Nola ez. Beraz, bueno, geruzak kuruzkaria. Eta... Denetik pixkatu garrapatu behar da hemen. Baixua. Bialeti! Maritozzo! Zer politia da hizkuntza jakitia, Bravo, bravissimo! Onna da, ciao, andiamo, prego, adoro las salchichas. Lunedi dolce. Bueno, bihar gauz martitzena data. Gure hizkuntzan gaitasuna hobetzeko daukagu. Ero ez. Bai, hobetzeko daukagu. Kontua da, lotzerik ez. Eta bihar bueltetuko gara, martitzena data. Beraz, bueno, errezetak bakotzak nahi dauena. Bixar ez daukagolago lan egun berezirik. Baina pentsatu da, bai. Baina, bueno, ena aurretzen ez. Hori da. Biharkoak, zure bitartean ondo pasa, eta bihar arte. Agur.